gezur handi bat. Dela EAJ hartu zuen bide autonomista bat. Eta autonomismoa ez da independentzia. Autonomismoa da Espainiako sistema politikoaren barruan horko arau guztiak onartzea eta hor geratzea. Autonomismoak ez dauka irten bide bat independentziarako. Itxita dago. Autonomismoa da estatu baten, Espainiako estatuaren arauetan funtzionatzea eta hor ez dago erten biderik. Urkullu behar esaten zuen, kanpainaren barruan jasoa daukat, rekortea esaten zuen, askotan esan izan dau. Bai, Gernikako estatutua oraindik ere bete gabe dago. Eta ni harritzen naiz, jode, ba, ze ganora falta daukazuen, ez? Hogeita hamabost urte pasa dira, eta estatutu horren eskumen batzuk oraindik lortu gabe, oraindik bete gabe dago. Eta esaten dute, lasai, patxada, ba, ja, onartuz, ba, na, jak Espainiak eraki duen guri hori izematea, bueno, zein goza jo. Horren da, nola bait, porrot autonomiko baten onarpen batean edo, instalatua ikusi izan duenik DNV beti. Gai atera du.